Ta esan nio lengusuari. Bakizu zein den, ez? Gure amaren lengusinaren semea. Arategia daukana. Aizu, tan nolako urdaia saltzen duen, Karrantzakoa, nire ustez, onena. Gogorra da gero, hau bero bat aguantatza. Hobe bai, horrelako astunak isilarazteko produkturen bat balego, ezta? Badago! Isilik Bang! Ezin hobea, astunak uxatzeko eta erabiltzeko oso erraza. Isilik Bang! Bang batean isiltzen ditu ahoberoak, koinatuak eta senitarteko astunak, argindar saltzaileak, igogailuan eguraldia hitz egiten duten auzokoak, formula ezin eraginkorragoa guztiontzat. Ai, barkatu, baduzu minututxo bat herriska solidarioez hitz egiteko? Begira, zure laguntza behar dute eta... Nire begian! Eskerrik asko, Isilik Bang. Orain ez dut solidario plantarik egin behar. Eta ahoberoa aurrez aurre ez daukazunean zer? Bai? Elisabet Laza? Hola, mi amor, beitu, eskaintza ezin hobea daukat zuretzako, bai. ADSL, gehi-deiak hilean 70 euroren truke, aha. Eta 20 euro gehiagorekin telebista zerbitzua ere. Horretarako dago, Isilik Bang Premium! Me cago en la recontraputa, gorrutzina! Cago en la concha de su madre, pendeja!